Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Xavier Arzayuzek esan zuen Lemoizko zentral nuklearra egin ezean euskotarrok azak jan beharko genituzkela kandelen argitan. Eta Arnaldo Otegik azken hamarkadetan 3 bat aldiz entzun diogu gutxienez. Independentzia noizko izango den data urte zehatz bat iragartzen. Urtea pasa dira eta lehenbezen independentea gara eta azak bai jaten ditugu, baina alboan kandela baino ipoden argitan. Iragarpenak edo aurreikuspenak iterakoan agian tentuzi ibili beharra dago, batez ere aurrean kazetari, kamera edo grabagailu piztuta baldin badago, ez? Bai, hori da. Bai, batez ere asmakizun teknologikoekin, ez? Bai, azkarrago joten delako hori dena, ez da? Bai, eta aurreikuspenak egitea bazailagoa delako, ez? Bai, hori independentzia prozesua baino azkarrago, seguro. Bai. Hori bai. Bai. Eta ikusiko dugu, hori ez, historian zehar aurreikuspen erratu asko egin dituztela, eta hasiko gera telefonoari buruzko iritzi batekin. Eta William Henry Price, elektrizitate ingenieri eta asmatzaile garestarra zen bera, eta 1876an Britainiar posta bulegoan lan egiten zuen, telefonoaren patentearen berri izan zuenean, ez? Orduan... Telefono zen zioten. Ez dut uste. Segurazki telegrafoz edo esango zioten. Eta hauxe esan zuen. Amerikarrek telefonoa behar dute, baina guk ez. Guk mutiko mandatariak sobera ditugu, alegia mezulariak. Posta zerbitzua utzi zuen, erretiratu egin zen, handik urte batutara, 1889an, eta orduan zer titulua eman zioten, egindako lanagatik, argi dago aurreikuspenegatik ez ziotela eman. Baina nolabait ere berak esandakoa, telefonoari buruz esandakoa ulergarria da, batetik telefonoa patentatu eta berehala bota zuelako, eta etzegielako gero ez, telefonoak izango zuen zabalkundea eta eragina, eta bestetik telegrafiaren eta irratiaren eremuan jardun zuen berak ez, lanean, eta azkenean kompetentzia berriaren kontra egitea eta astintzea logikaren barruan egon daiteke. Merkatu logikaren barruan, ez? Bai, eta egia da kompetentziak eragin dituela askotan, ez, aurreikuspen erratuak edo iritzi, ez, erratuak, eta horietako batzuk ikusiko ditugu, pixka bat berriagoak. Eta hasiko gera Thomas J. Watsonek esandakoarekin, IBM-ko presidente oia, esan beharko genuke, 1956an hiltzen. Eta urte batzuk lehenago, 1953an, ez zeukan nonbait bere enpresen, ez, bere enpresan fede handirik, eta hoxe bota zuen. Munduan behar bada 5 ordenagailurantzako merkatua dago guztira. 5. 5 bilioi, balira agian. Ba ez, 5 eta beste zerorik ez zuen jarri. Shit. Shout out my 100 cloud niggas, man. My 50 cloud niggas. Yo, Spade, what up, Crowdy? All these computers. All these social networks and these computers. Got these niggas walking around like they some shooters. See them in real life, they're trying to bust maneuvers. Like pussy talk that same shit from your computer. Just pick the cash up, they had them boy Medulla. Call up my broski Gina like call up your jeweler. I just spent some cash on a pinky ring. Just made some brand new shmoney, what the fuck is that? And bitch, I'm heading to your... Gaizki zaio jun IBM-eri. Ez. Bere presidenteak esan dagoa gora bera. Eta gero ikusiko dugu beste batzuk ere bota zituztela IBM-koek ere. Bai, baina ondorengo aipua Popular Mechanics izeneko aldizkari baten argitaratu zen,
teknologiari buruzko aldizkaria zen, eta 1959an etorkizunean, hau esan zuen, etorkizunean ordenagailuek tona eta erdi baino gutxiagoko pisua izan dezakete. Bueno, akuratuagoa. Bai, berez, arrazoi zeukan. Bai. Baina agian pixkat motz geratu zen, edo astun geratu zen. Bai. Imaginatu orain, tonelada, ez? Tona terdiko... Eramangarri bat. Bai. Bueno. Eta egia da, oraindikan aldizkari hori argitaratu egiten da. 1902an sortu zen, beraz argia baino, oraindik eta zarragoa da. Eta hori, esin esan korribilizirenik, baina bai motxik geratu zirela, eta IBM berriro ere, 1959an motx geratu zen egin zuen aurrikuspenean. Baina hori Watson ez egon. Ez. Watson zegoen beste... Bai, 3 urte lehenago jontzen, bai. Sesioa amaitu zuen. Bai, hori da. Eta hau esan zuten IBM-ko arduradunek, fotokopiagailuentzat gehienez 5.000 unitateko merkatu potentziala dago mundu osoan. Fotokopiagailuentzat? Bai, hori jartzen zuen enpresaren txosten batek. Eta egia da zero batzuk gehitu zizkiotela bintzat, Watsonen ez, aurreikuspenari. Bai, bostetik 5.000. Baina beste zero batzuk ere faltatitzaizkion. Baina horri ikusten dugu ere kompetentziaren eragina. Eta kontua da urte hortan bertan, Xeroxek merkatu eratu zuen lehenengo fotokopiagailua eta hori. Txaserein behar. Bai. Bueno, esan behar. Bai, horrek ez dauka etorkizunik. Ja. Eta orain 1977ra joango gara, eta Ken Olsen DEC enpresako presidentearen hitzak jasoko ditugu. DEC da Digital Equipment Corporation. Equipment, barkatu. Eta hau esan zuen, inork etxean ordenagailu bat nahi izateko arrazoirik ez dago. Bueno. Eta esan barra dago, baita ere... Bat buruaten zait. Bai, ez da. Bai. Justo orduan IBM-ek PCA, hau da, ordenagailu personala merkaturatu berri zutela, ez? Eta orduan, ez zegoen gustora dekeko arduraduna. Eta hala ere, bere presidenteari jaramonik egin gabe, dekek ez bat 3 PC atera zituen merkatura, kompetentzia egiteko, eta ez zuen lortu. 3 porrot egin zuten. Orduan hauek garapen teknologikoari aurre egin nahi zioten, atirespenen bitartez. Hori horrela, ez? Bai, eta ez ziren isildu. Eta oindela 30 urte, 1985 ez dakiz erratu zen, baina jendeak horrelako aurrikuspenak egiten jarraitu zuen eta hankasartzen. Clifford Stoll, astronomo idazle eta hacker iztaria. Zer dore? Hackerrak izatzen omen zituen hackerren kontrako... Bai, Bai. Beste hacker bat ere ez. Azkenean hackerren kontra egiteko neko hackerrera izan berez. Bai, gero fitxazte dituztalako enpresa multinazionalek. Bai, denetik esan zuen. Online datu basek ez dituzte paperezko egunkariak ordezkatuko. Bueno, hori, bai, ez da baidagarria da. Bueno. CD-ROMek ez dute irakasleen tokia hartuko. Hor, asmatu zuen, bete-betean CD-ROMek ez zuten inoren lekua hartu. Yes. Azaldu ziren, alde egin zuten, eta inorez da... Bueno, esaldi hori hitz bakar bat aldatuta, gaur egungo izan ziteken. CD-ROM kendu eta jarri ChatGPT, eta hortaz ari dira hori. Bai. Eta medika urte batzutara ez, agian oso zarkitu egingo zaigu ez dakit. ChatGPT edo laserdiskaz goatzen zera? Laserdisk. Ezaguna, baina ez dakit ez da nola den, oin? Ezan CD haundi bat bezala etzen? Potolua. Ez dakit. Bueno, horrek ere, izan bertzuen teknologiaren azkeneko, ez? Eta ez zen izan. Beta. Bai. Zera horiek bezala. VHS-ren kompetentzia zana. Betamax. Betamax. Bai. Estolek ere beste gauzat esan zuen, eta da, ordenagailu sarek ez dute gobernuaren lan egiteko modua aldatuko. Bueno. Ez, beste guztiena eta gobernuena, eta... Bai. Eta beste zera, ez, teknologian aditu batek, Etherneten sortzaileetako batek, hain zuzen, Robert Metcalfek hause bota zuen, esan bezala urte berean, internet supernova ikusgarria izango da aurki. 1996an,
hau da, baina 29 urte, kolapso katastrofikoa izango du. Jode, hau bai dela horrekuspen guapo, Osa, esaten du ze hona izango dan, baina noiz noiz bukatuko dan, bai, ez? Bai. Falta zaio, horren ostean ere ze etorriko dan esatea. Bai, 29 urte pasa dira, ia 30 eta oraindikan kolapsoaren zai gaude. Horren wifi sinela joten zaigu eta azten gara dardarka. Bai. Eta beste asmakizun oso ezaguna, telebista. Bai. Telebistak berak ere etorkizunik ez zuela esan zuten batzuk. Eta, ez dakit badakizuen zeinak asmatu zuen telebista. Patxi Alonsok? Ez. Lanetik etxera, erreta beti bezala, telebista piztu dut, naite zerbait harina. Kanale batetik bestera, aina aspergarri eda dena, ta beti bezala bukaudet ikusten. Pixugak uste ituzten bixkik, zuega bezengo nukenik, hoxe ikusten azten zaizkit pena guztik. Pixugak uste ituzten bixkik, zuega bezengo nukenik, tabernara jun, ta erantzazpi whisky. Bai, bitu, horreko mendeko porrot kulturalik handina, edo handiri baldin bada, segurazki, bibizki erreformak ite dituen katxarro horrena izan da. Bai. Telebista berez ez zuten bibizkiek asmatu. Konponduko zuten. Eskoziar batek asmatu zuen, John Logie Baird, ingeniari eta fizikariak, eta asmatzaileak. Telebista asmatu edo, behintzat asmakizun hauek egin zituen. Munduko lehen telebista mekanikoa, berak asmatu zuen, publikoki frogatutako koloretako lehen telebista sistema ere bai, eta koloretako lehen telebista odi erabat elektronikoa ere bai. No. Eta horre guztiak, telebistaren historian eta oro har zientziaren historian, toki nabarmena ekarriko zion gerora, 2002an BBC-ren ehun britainiar handienak zerrendako 44. postuan ipini zuten, eta 2006an Eskoziako 10 zientzilari garrantzitsuenen zerrendan sartu zuten ere bai, baina hasieran bere garaian ez zuen erreza izan bidea. Eta 1925ko urriaren 2an, Berdek lehen telebista irudia igorri zuen arrakastaz, ventriloquo baten panpinaren irudia zen. Igual Jose Luis Moreno... Jo, eskoziarra? Ez dakit. Gona batekin. Eta vertikalki eskanatutako 30 lerroz osatuta zegoen irudia, eta segundoko 5 irudi igortzen zituen. Full HD. Bai. Imaginatu. Full bai. Eta publizitate bila edo, bere asmakizuna sustatzera, asmatzailea jo zuen Daily Express egunkarira, eta egunkariko albisten editoreak bere bisita jaso ondoren zera esan omen zuen, bere lakide batek jasotakoan arabera behintzat, Jainkoarren, zoaz harreragunera eta libratu zaitez handagoen zoroaz. Irratibidez ikusteko makina bat duela dio. Kontu zibili baliteke labana bat eramatea. Irratibidez ikusteko makina, Bitu, emateu lokomotoraren aldiz ikusi zituzten jatorrizko herritarrak eta lasuzko ez dakize, eta estilo hortan, baina horreko mendean. Beak telebista bat zeraman, baina bildur ziren labana bat ere eraman gote zuen. Egia da, beste leku askotan erakutsi zuela Berdek, ez zegoela burutik jota, eta makinark ondo funtzionatzen zuela. Eta hala ere, hori, zenbaitek ez zion tramankuluari erabilera komertzialik gaur ikusi, eta Lee D. Forrest, estatu batuetako asmatzaileak, zea esan zuen. Ezin dugu denbora galdu asmakizun horrekin ametsetan. Eta etzen ametsa, ja gauzatuta zegoen. Bai. Eta 1936an, Radio Times, izeneko astekariko editore batek, hauxe idatzi zuen, telebistak ez du inolako garrantzirik izango zuen bizitzan, ez da nirean ere. Eta egia esan, Radio Times, izenak dion bezala, soilik irratiaz hitzaitezun astekariak, baina handikan urte batzutara hasi zen telebistari buruzko dukiak argitaratzen, eta
aldik aurrera ere, telebistaren edukiak, telebistari buruzko edukiak nagusitu ziren. Bueno, ikusentzunezkoek ez zuten entzunezkoa hil. Ez. Eta orain da, pues, ia papera hilkote duen internetak. Bai, hori da. Eta egia esan, internet kontzeptua edo, oraindikan hortarako baliabide teknologikorik zegoenean, eta askoz lehenago gainera, hori ez, kontzeptu hori, etorkizuneko kontzeptu hori, pentsatzeko gai izan ziren batzuk. 1910ean, Paul Otlet eta Henri Lafontaine abokatuek, abokatu eta asmatzaileek, Mundaneum izeneko ekimen bat jarri zuten abian, Bruselasen, bertako pale dizankanten egen, eta ekimenaren helburua berezan, nahiko handia, eta zan munduko informazio guztia bildu, katalogatu eta aurkeztea. Bueno, bai, txikitik eragiten. Hori da, bai. Eta horretarako salkapen dezimal unibertsalizeneko sistema asmatu zuten, guztira 12 milioi txartel sortu eta sailkatu zituzten. Nola? 12 milioi txartel sortu, edukiz bete, eta sailkatu zituzten. Eta 12 milioi hori txartel horietan ze jarri zuten? Ze idatzi zuten? Informazioa. Bai, denetariko informazioa. Zerua ordina da. Adibidez. Batzutan. Bai. Eta sistema zen, mai biril bat, edo asmoa bintzat, ez? Zen, mai biribil handi bat egitea, eta bai, eta gurpil moduan, ez? Txartelez jositako gurpil birakari bat egitea, eta erabiltzaileek txartelak irakurtzeko gai izango ziren horrela, baina horretaz gain, erabiltzaileek bertan idazteko aukera izango zuten, informazioa osatzen joango zen, informazioen arteko loturak ere egiten, eta Wikimaia. Eta Otletek berak esan zuenez, dokumentu bakoitzak beste guztiekin dituen loturak ezarriz, liburu unibertsala osatuko da. Ja. Bai. Mai hori ikusteko izango zen, ez? Bai, handia izango zen, eta ara ere handiagoa behar zuen, hau da, 12 milioi txartel asko dirudi, baina mundu guztiko informazioak, bai. Konkizen gertatzen dien gauza guztiak hor bildu eta, bueno. Bai. Zenba gauza. Informazio ezinbestekoa. Eta orduan, zu esan duzun bezala, oso handia izan behar zuen, eta Bruselasko jauregia txiki geratu zitzaien, eta horregatik 1929 Otletek egoitza berria Suitzan, Genevan eraikitzeko enkargua egin zion, arkitekto ezagun bati, Le Corbusier. Le Corbusier, gran maestro, estilo moderno, minimalismo y cemento, espacios diáfanos, grandes ventanales. No se puede vivir así, no se puede vivir así, no se puede vivir así. Ez egin zuen, Le Corbusier. Ez errez, porque lanak ez ziren hasi ere egin, egia esan oso ekimen ez, handia zen faraonikoa, eta gainera hasierako laguntzak, eta ez, babesak galtzen joan zen pixkanaka, eta azkenean 1934an proiektua bertan bera geratu zen. Eta egia esan Mundaneumeko materiala, ez, sortu zuten txartel batzuk, eta oraindik gaur egun existitzen dira, eta museo batean daude, Bruselasen bertan, ikusgai. Baina Otlet eta Lafontaine, hori ez, hori haiek pentsatu zutena, badakigu gaur egun oso biziri dagoela, eta Otletek ere etzuen amoreman, eta
bere ekimena gauzatu ezarren, buruan zeukan guztia liburu batean idatzi zuen, trete de dokumentazion izenekoa, dokumentazio tratatua. Eta hauxe esan zuen Belgikarrak hemen, obren orrialdeak ez dira liburutan egongo. Horien ordez, pantailek eta telefonoek garrantzia handiagoa izango dute. Liburu guztiak eta horien inguruko informazioa eskaera bulego batean egongo dira. Hortan, bai. Langa jotzen. Bai. Galderak telefonoz egingo dira. Eta bulegoan horiei erantzuteko beharrezko orrialdeak irakurriko dituzte. Erantzunak pantaila baten bidez emango dira. Pantaila 2, 4 edo gehiago behar izan ezkero 10 zatitan banatuko da. Zer? Pantaila. Bai. Hainbat testu eta dokumentu batera kontsultatuz ondoren. Bozgorailuak erabiliko dira irudiek ahozko azalpena behar badute. Beira. Hori garbi zuen, Hobekuntzak lortu ahala, deiak eta pantaila bidezko erantzunak automatizatu ahal izango dira. Hobeto. Zinema, fonografoak, irratia, telebista, tresna horiek guztiak liburuaren ordezkotzat hartuta liburu berria osatuko dute. Liburu berria letralarriz, idatzi zuen. Biblia. Bai. Giza pentsamendua edatzeko hitzik garrantzitsuenen bilduma. Irratiz emandako liburutegia. Telebistaz emandako liburua. Ikusiko balu Telecinco, gizon honeko orain. Zer bilakatu den, ikusentzunezko mundua, interneta eta sekontzun bitzen den, ez daki liburutegi batekin edo informazioarekin konparatuko ote zuen. Bai, euskal. Ondo zijoan, Bai. Ondo zijoan. Osea, berak uste zuen informazioa berela eta modu unibertsalen eskura egongo zela, eta asmatu zuen, etzekin azan distortzioa ere hor egongo zela. Ja. Posto distortzioa, janduguna, urte hauetan guztietan. Ale lagunak. Ez ikusi telebista. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.